baitango lurraldetan, non geratzen den denbora, non ez dagoen arnaz bideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen, erraldoiaren ondora, igonazazu nire mendira, zure gailurretik gora. Egunez zu bizitzera, harimak zenbatzera, lotan nabigatzera, elur gazietan. Zazu nire mendira, aurki dezadan bidea, askatu nadin zure loturaz, behar dezadan airea, ez nadin izan jainko lurtiarra, bai ezinen bidaidea, igona zazu nire mendira, zu ez baitzara nirea. Egunez zu bizitzera, azken mugen ertzera, lanioen agurtzera, elur gazietan. Etxetik iez egiteko kalea zeharkatzea, mutiko batek bakarrik egin lezake, baina kaleak egunero ibiltzen dituen gizon hori. Jadanik ez da mutiko bat, ez doa etxetik iez, badira guztia sartzen ari den kazan, utxik geratzen direneko arratsalde batzuk, eta landare alferrekoen etorbidetik, heldu berri den gizon hori gelditu egin da mereziote, bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko
esan behar zaio andereren bati, eta norberarekin bizi dadila eskatu behar. Danan eskerra, emon gure dugu, Armenta Euskaldariek, Armenta Euskara, zuri eskertzeko. Danak, sinatu dute, saketile bat, geurko egunien beregi zuri emoteko, eta eskerrona adierazteko. Beste bari, bertolarekin, aurre. Anda gazta epaile, hainbat urtetan barrena, ta ikusten da badaukazula, ezintasun nabarmena, eta Gernikan gaur egin zaizu aparteko aipamena, onartu zazu ofizioko zure lagunen omena, onartu zazu ofizioko zure lagunen omena. Zorionak esan behar besteak, gehienak daude esanak, hainbeste urte gaztasarian, antolakuntzan emanak, zurekideen omenaldian, ondoan zen euskaltanak, bere esker ona merezi baitu, ondo egindako lanak, bere esker ona merezi baitu, ondo egindako lanak. Ai ordorika premizko zera, horrelako toki baten, saiatu zera zeleukan dena, besterentzako ematen, gu euskaldunak sarri ez gera, bihotz bigunak izaten, baina batzutan asmatzen dugu, eskerrik asko esaten, baina batzutan asmatzen dugu, eskerrik asko esaten. Zazpimendeko gauean gaude, gure loretan sasi, irrintzi oiu eleta ulo, marmariota ganrasi, aizeren bata brisa galerna, gaurun garbi bihar nasi, saketaularen
zuri beltzetan, arrats gozo egun gazi, aitxan sorik ez bageneuka, zer izonegarren zazi. Gerko gaztai lehiaketan, hemen Gernikako azkeneko arteleneko lehiaketan, Mausitza Elgoi Barkoa, eta orduen, hasiko gara, lehenengo sarien urregorrizko Gernikako urregorrizko gaztei kontratitzen, 5 euro! Bueno, mendata berria jatetzea, Bilbokoak, 1.000 euro. Mendata berria, restaurante Mendata berria, de Alameda San Mamés, cerca de Indautxu, 1.000 euro. A ver, katxi, jatete katxi, Morgakoa. 1.500 euro. 1.500 euros. Unai Porrue, jatetxe restaurante Porrue, Alameda Recalde Bilbokoa, Guggenheim duen, cerca del Guggenheim, el Alameda Recalde. Unai, jatetxe restaurante Porrue, 2.000 euritos, de nada, jatetxe. Jatetxe restaurante Zucarri, Ondarroa! Irumide, ¿se queda todo? Irumide, 3.000 euritos. Jatetxe restaurante Katxi Morgakoa, Irumide eta 100 euro. Mendata berria, Bilboko jatetxe restaurante Mendata berria, Alameda de San Mamés, al lado de la plaza de Indautxu, pues donde una vez que se come se repite. Y en el Porrue también, sitios que se come muy bien, y el Cachi, y el otro. Bueno, y no estamos 10 euros. Porrue, jatetxe restaurante Porrue, Irumilleta 600, Bilbokoa, Alameda de Recalde, Guggenheimetik, urrurrien, allí cerca del Guggenheim, Porrue, Irumilleta 600, 3.600 euros. Irumilleta 600, Mendata berria, jatetxe restaurante Bilbokoa, Mendata berria, Irumilleta 600, 3.700 euritos, Mendata berria. A ver, no hay más respuesta. No hay más. Irumille eta 700 euro. Irune, las 3. Mendata berria, Bilbokoa hirugarren urtien segitzen, tercer año consecutivo. Y el 6.700, el Irumille, las 700, el Alto Chavo Granadi, un aplauso, que lleva 3 años seguidos, el amigo José. Tercer año consecutivo. El amigo José, aquí tienes el oro de Guernica convertido en queso. Fotos. Que se le ha escapado. Perdona, trae aquí. Se le ha escapado. No, como está tan en reciento. Sí, está fetido. Todavía más. Eskerrik asko, José. Hirugarren urtien berantzako Mendata berria jatetzea Bilbokoa
Diegokoa, zorionak. Irabazi dugu 2009 eta 2011. Eta gero, beste bi bigarren, naiz fijoan bordatzen 2008an eta 2006an ero olako bat. Zer suposatzen dago zuretzat saria hori bazkia? Bueno, sari zetan onak, baina Gerrikakoa sari importante da. Eta gero, bizkaixan dugu bastante klientela, bastante linda, eta bizkaixan gazta jartitzen dugunak, eta bizkai mailan, hau medizo dan eta agertzia zure izena, hau oso publizia dugu, honek atia zabaltzen dizu. Sekretu dako zuen gaztaien. Hau sekretu. Hori dano galdetzen direzue, baina gaztagintzan ez da sekreturia. Lehen gara baten ni aspaldikoa naiz, eta, bueno, unalok daka sekretu edo da bezala, bueno, nio betzamen zerre esaten, eta, izango zalakoan igual egote ginen, baina gaur gaurkoz, kasi dano, tekniko baten mente gaude. Aretxek ez, agintzen dion eskoli egiten dugu, zeak ez sekreturik ez da sekreturik, egin. Salmenta gernik ez zelan dut, Ba, zesango dizut, nik uste duen nahikoa ondo jundiala, baina igual urte bat dugu ez da gaur baino gure kasuan hobeto jundala igual. Igual da, gauden tokillatik ere bai, leku aldetik ere, gaur oso aparte tokatu jaku, eta bai, ondo junda, baina igual urten bat karga gehiago eukidena gazazatzen urten baino. Zema gaztaien karta zuen alderdikera? Ba, egun da piku ginetortze egun da goi bat erola, eta kasi urtetan eta buketuta gotegia. Sari honek, mota honetako sarizek aurrera lanien jarraitzeko indarra emango dago izan? Bai, gero oso bat izaten da. Hau, gure ofizioa nik ez dut zango beste batzuk lan txarrago da, nik lekutan eta lana izaten da. Baina dago oso lotua. Eta zuke horre pasau hil bat, pasau bi, pasau hiru, pasau zazpi, ez dakuzu ez egun bat librerik.